Ui, Insiders, bueltatu da. Ai, que guai, hau oso gustatzen zait. 100.000 euros, txarrari eta. 1.000 euro askora, Zimerkote du gau. Ez daki, baina 1.000 euro nahi begitan azartzen dolaren zen katxarreto dira. Rin. O sea, como el tío Gilito. Igual, kerro. Daba izo bixatillo, binartu esto izan. Kalambria. Nik ere emango nizue zuen bisoi olako kalambriak, 1.000 euro ematen bet! Eman. Ositza kalambrazos. Simonetan ipiniko nizuke ni kalambria, Mari. Kusko zutardaria Simonetien. Hombre, 1.000 euroengatik, toma, pi. Gaina deskarga elektriko egiarri desagradable juke. Nahi prueba bat intziek, hemen nervio bateko zer bat porratzeko. Da kiston sensazio txarraek. Que fuerte. Baina uneska, zer deko burun? Hona agatu. Pa! Rata. No tienes un cable pelado? Nik hau oso gaizki ingo nauke. Ez dango nauke. Ja, nik ere, Non dau dirua, eskerrik asko. Eta bertzen hor prigituta. Ni nahi txajakinez, Mari, ez dakit balori eukiko nuken, beste bati sufritzen ola ikustia. Horre hon bihar. Ba betxu, nezesidade handixe euki biharko nuke diruakin, baina bestela neri barruak ez di laguntzen. Neri ez. Nik ez da izan, nik igual emango nioke, eta beste bi geixo ere bai. Hombre, nik gauzat esango dizut. Ni neska gaixo hori negarrez ikusita, pues igual bai. Baina, tipo hau... Eta ja, ni. Hala. Oso ondo. Prueba gorra, Gogorra zan guztaba. Segun aurrean zendakasun, Erregia hau mademazan nik usta mago, Bai, leheno le vas a cagar en lengua.